Potxokinaren sindromea. Hau 80ko hamarkadan detektatu zen, idazle batek detektatu zuen bere alabarekin potxokiak ikusten ari zenean, pitufoak, bai, gogartzen dituzu, ez? Ba, pitufoak da, bizi dira potxoki landian, eta danak dira gizonezkoak, bai? Baina bakoitzak dauka bere rola eta bere ezaugarriak, ez da? Bata zen beti haserre zegoena, beste bat beti lotia, gero dago papa pitufo edo aita potxoki hori, eta gero Gargamel gaiztoak sartzen du, herri horretan, zeinetan pitufilandia horretan, zeinetan harmonia asko dagoen, Gargamelek sortzen du potxokina, pitufina hori, eta sartzen du herrialde horretan, bai? Eta sartzen da, eta azkenean beraien laguna egiten da, eta, bueno, historiak aurrera egiten du. Baina bera zen neska bakarra, bai? Gizon eta mutil hoien guzti, bueno, ez dira gizonak, potxokiak dira, baina gizonezkoak, ez? Edo maskulinoak, esan dezagun. Bueno, bera zen bakarra. Eta gainera ez zeukan ezaugarri berezirik, ez bazen neskaren egitea. Bai? Bera zen neska. Ez zeukan bestelako, ez jakintxua, lotia, beste bezala, bezik eta neska.